Bueno, irratia pila bat gustatzen zait. Irratiak badauka holako magia berezi bat. Entzuleekin kontaktu oso berezi bat, zuk ez dituzu ikusten, eurak ez dizute ikusten, baina abotxak daukan magia berezi hori, kronika txikiak egiten badituzu, betikoa, ez daukazu hausnartzeko denborarik, baina gero sormena ere asko landu behar da, eta hori oso polita da. Telebistak izugarrizko adrenalina ematen du, eta adrenalina hori niri pila bat gustatzen zait. Eta gero, zuk dakizun guztia minutu terdi batean laburtu eta minutu terdi hortan ahalik eta argien izaten saiatu, lana da. Osea, zu minutu baten agertzen zaren arren, zuk asko ikusi behar da, ahalik eta hobetuen, ahalik eta bekien hori azaltzen saiatzeko. Gero, hori, egunerokotasuna, breaking newsa, hausnarketa gutxi, testu ingururako denbora gutxi, baina, aldi berean, hori, adrenalina hori ez, ikuslekin beste kontaktu berezi bat, eta prentsa oso polita da, eta nik uste prentsa ez dela behar den moduan baloratzen. Prentsak bai ematen du hausnarketarako beta, eta benetan gauzak ondo idatzeko, eta adibidez elkarrezketak anoraz egin, sakondu tokiak ikusi bizitatu, eta hori guztia testu batean landu. Puzle bat egitea bezalakoa da, eta hori oso polita da. Aldi berean denbora asko behar du. Eta orduan batzutan korreketa presaka zabiltzanean, artikulu batzuk ez dira nahi bezain ondo egiten edo idazten. Baina nik uste dut parekideak direla. Eta oso polita dela hirurak egitea. Eta ez igual batera mugatzea. Aldi berean, hirurak alde bat, hiru bai prentsa, bai irratia, bai telebistan lan egitean, ez zara nolabait euskarri batean espezializatzen, orduan esaten zuen. Dena egiten duzu, baina dena ez ainongi. Aldiz, gauza bat bakarrik egin ezkero, agian aukera gehiago dituzu hortan espezializatzeko, eta hortan agian hobeago izateko, ez? Baina nik uste dut kasetaritza horretz dihoala horregun, eta kasetariak dena egiteko gai izan behar garela.